Bueno, arrazoia tristea ez, Iñaki juntzaigula, eta bueno, gaur goizetik hemen jarrita da, holako omenaldi txiki moduen edo argazki polita hau, eta egunen zehar, gu gaur justu ostegunetan ensaio izaten dugu, bandako ensaio izaten dugu, eta gaur ez genukan ensaiatzen aitzeko eta hanbarrun aitzeko gogoa hondik, eta argazki honen aitzaki hartuta, hone etortza pentsatu dugu piezatxo bat jotzea. Hain zuzen ere, Lexearena pieza jotzen nahi geha. Momentu honetan, Iñakik bere anaia transkribatuta Inautitako repertorian sartuzuna. Eta oso pieza berezia da, asko gustatzen zaiona behai. Eta nik uste Inauteria maite duen orori gustatzen zaion pieza badala. Eta sentimentu handiz eta omenaldi modun jodeu. Bueno, Iñaki, nik uste Tolosa etorri zanetik, eta handi gutxira, ja txistuakin hasi orduko, bere bizitza osoa egon dara txistuari lotuta. Txisturari bandan, pentsa zenbat urteetan egon dan, 72an sartu zian hauek txisturari bandan. Orzulari bandaz aparte ere, lehen aipatu dut baita ez, eozin gauza zegoela beti prestetan txistuakin, edo txistu gabe. Jaialdiak antolatzen, jende ezaguna ekarri, Palestinan aldeko dirubilketak iteko, inguru ezberdintan ibiltzen jende asko ezagutzen zuen, eta gauza asko mitzen zituen. Orduan jendeak nik uste horregatik ere asko maitzezula, asko ekartzen zulako. Nerezako izan zen, nire txikitako garaietan, nire afizioik gaundina derrepente bihurtu zen txistu horren, referentzik eta referenteik gaundina. Pajaro hutsa, ez? Nik uste ezagutu neozinak, hoxe oso garbi daukala. Kalien bizi zen persona bat zen, eta Tolosako eta inguruko eta San Ferminetako eta giro guztia oso barnuntzen makiruna. Zenbat zenbat broma, zenbat parranda inditeun elkarrekin, eta saltxero. Bida, gaur atxaldean etorri dian Iruñako txistulari hauek, gaztetxoak zienetik, beti gukin elkarrekin kointzigitzak endun, eta harreman handia oso estu egin gendun. Eta ordu Iruñakik zeiten zuen, haiek pixkat izpizteutakoan, Damolinean, kandaua, Damolinen sokatan, kandaua jarri, klak, kandaua itxi, eta berein aurren gero kandauan giltza alkantarilla batetik bera bota. Eta gaur gogoratu hasi ditoi, hango txistulari horrek, eta behin Iñakin emazteak esan ziola, Iñaki pentsatzen zula guk jotze geniala harra beraiei, baina azkenean uste dula alderantzi zala, haiek atxondetzen ziela gutaz eta haiek ere harra eargi jotzen zigutela. Iñaki, hemen gaude, eta juntzaigu, baina betiako jarraituko dula bai txistulari bandan eta inguruan indun lan guztiakin. Ze eskertu gauko asko. Jendeak txistulari banda ikusten duen bakoitzean, bai kontzertu baten, bai kalejira baten, bai dozin ekitalditan askoi eta askoi, oain arte Iñaki etorko etxetzen burura, eta hemendik aurrean ikuste geota gehiago. Eta saiatuko gea, zuk eskainitako eta erakutxitako guztia, bueltan aldan jende gehiena ematen.